azkenean kanpotik ikusten duguna da leiho oso txikia, ez? Eta barrura etortzean daukagu aukera ikusteko non egongo diren gure seme-alabak eta norekin, ez? Gainera aurten ate irekien bileran egon gara etapa guztietako ordezkariak edo, ez? Eta hor sortzen zaizkizu zalantzak, ez? Guraso bezala nora eramango dut nik nire txikia, baina oso txikiak direla, ez? Eta gelan sartu, ikusi, ibilbidea 16 urtera arte luzatzen dela, ez? Ez dut aldatu behar, ez badut nahi, nik uste dut horrek segurtasuna ematen dizula, ez? Eta aukera hitz egiteko hortxe lanean doden horiekin, ez? Eta nik aipatu nahi dut, bereziki, zebeniken harritzen naiz, nola gurasoak etorri eta baina sukaldea daukazue? Hau da, Elizabek betidanik izan du sukaldea, betidanik hasieratik izan du, eta bere ikaslei sukaldatu die janaria, eta ematen du, guk badakigu hori, hor ditugu bost sukaldari bikain lanean, egunero, baina, esan behar bada berriro ere, esango dut hemen irratian sukaldea daukagula eta janari bikainak prestatzen ditugula.